Vale, egunon guztioi. Hasi baino lehen, eskerre emate bat eta barkamen eske bat, eskerrik asko taupa mugimendu hori aukera emateagatik hemen zuekin eta zuen aurrean gogoeta batzuk partekatzeko, eta gero barkamen eske bat, oso urduri jartzen naiz publikoan hitz egiten, ez da nire fuertea, baren gaut aldu dana, bale? Ni aritze landeta terzeño naiz, bertakoa, getxokoa, eta apur bat, nire bizkarlurra kokatzeagatik, nire backgrounda kokatzeagatik, militante ekosozialista, nazio eskapen mugimenduko kidea, eta gaur egun ikertzaia ere bai EHUko ekopol ikerketa taldean. Hortan, esan behar dut nahiz euskalgintzan egon nintzen urtetxo bat edo lanean, ez duela nire buruan jondik inoren inguruan aditu konsideratzen, eta ekologismoan nahiko berria nahizela, 2023an murgildu ginen gogoeta prozesu batean, gero 2024an jauzi ekosoziala eragilea sortzera eramango gintuena, hau dena ere 2022an aktibatu zen Euskal Herriko lehenengo ekotopaketetatik, eta sortutik eragilean egon naiz, nazio mailako eragile ekosozial horretan, komunikazio eta sozializazio lanetan. Orduan, hau dena diot ere, ez hartzeko esango dudan ezer oso benetako bezala, bale? Hartu, nahi baduzu, eusnarketa bezala edo provokazio gizan nahi bada. Orduan, zer da hitz egingo dudana aurrengo minutuetan? Azteko, joan nahizko katzera apur bat, krisi ekosoziala zeri deitzen diogun, eta horrek ze paper ematen dion Euskal Herriari testu inguru horretan, eta ze eragin daukan hizkuntzetan oroar, eta gero joan naiz alternatibara, trantsizio ekosozialera, eta saiatzera behintzat irudikatzen non egon daitekeen mugimendu ekosozialaren eta Euskararen biziberritzearen aldeko mugimenduaren bide gurutzea edo, ez? Ordan, azteko krisi ekosozialaren kokapenarekin lehenengo hasiko gara hitz egiten krisi ekologikoa, ez? Igual, aipatzen duenean hitza gogoratuko duzu hartz polar hori, ez? Hartz polar hori dagoena izotz bloke baten gainean nabigatzen bakarrik, ez? Edo igual osonaren geruza, ez? Gure garaian eskolan agenda 21 bat egiten genuenean, oso modakoa zen osonaren geruza, guk zulatu duguna, baina nik zelura begiretzen ez dut zulori ikusten, orduan dena da raroa. Eta, horrek azkenan dakar, fokoa nolabait sintometan jartzea, eta ez kausetan, ez? Eta ongi dago, berebiziko premia duten sintoma global hauek presente izatea, baina aldi berean, arazo zein erronka global hauen eta gure gaitasun kolektibo lokalen arteko disparekotasun horrek edo, eraman gaitzake etxipenera, ez? Horregatik, jende askorentzat krisi ekologikoa da, bigarren mailako arazo bat, ez dio ona zuzenan eragiten, eta horren aurrean maiuskuletan ezin dugu ezer egin, ez? Ez dago gure esku. Orduan, krisi ekologikoa ez denez bakarrik ekologikoa eta ekosoziala dela azaltzeko sintomak eta kausak bata bestearen ondoan jarri behar dira. Ez da oso ondo egiten du The Great Acceleration izeneko ideia batek, azelerazio handia edo, hau artikulu batean dago jasota oso grafikoki, eta gogatzen ditu 12 adierazle sozioekonomiko, beste 12 adierazle, mundu sistemaren beste 12 adierazleren aurrean, ez? Eta erakusten du 24 adierazle horien joera. Batez ere, erakusten duena da, 1950 urtetik aurrera, adierazle guzti hauetan egon dela hazkunde ikaragarri bat eta esponentzial bat ordura arte egon zena, ez? Zeintzuk dira hauek? Sozioekonomikoak dira, populazioaren hazkundea, barne produktu gordinaren hazkundea, atzerriko zuzeneko inbertsioaren hazkundea, ongarrien erabilera, urpresa handien eraikuntza, uraren erabilera, eta bar. Eta mundu sistemakoak dira gehiago, karbono dioksidoa, oksido nitrosoa eta metanoaren kontzentrazioa, azalerako temperatura, nitrogenoa kostaldeetan, eta barrez. Orduan, hauek bata bestaren aurrean jarrita, erakusten digute, adierazle sozioekonomiko horien gorakada izugarriak ere ekarri duela, nolabait beste mundu sistemaren adierazleek erakusten duten lur planetaren kaskartze hori, eta hau guztiz lotuta dagoela 20. mendearen erdialdean emandako produkzioaren hazkunde mugagabe batekin eta hazkunde horrek sortutako abundantziarekin edo, ez? Orduan, hau ematen da dena parentesi energetiko baten testu inguruan, ez? Eta hau klabea da. Da anomalia energetiko bat da petrolioaren aroa. Esan bezala, 1950etik energiaren kontsumoa biderkatzen da, horrek ez du esan nahi aurretik ere hazkunde handi bat ez dagoenik, baina momentu horretan hazkundea da esponentziala, eta mendeetan pilatutako energia iturri, merke, eramangarri, oso efiziente, baina ez berriztagarriaren aroan gaudela esan dezakegu, ez? Orduan, nolabait salbuespen egoera bat bizitzen
ari gara energetikoki. Eta azken finean, salbuespen egoera honen ondorio nagusia da, produkzio eredu kapitalista eta gure bizitza modu imperiala. Ez? Markatu. Eta eredu horien agortzeak dakar krisia. Batzuk defendatzen duten bezala, petrolioa bukatzen delako, petrolioa bukatzera doalako, eta beste batzuk defendatzen duten bezala, petrolio aski daukagulako gure etxea asuntzitzeko. Orduan horrela esango genuke ezaugarritzen dela krisiko soziala, badelako ekologikoa, baina badelako soziala ere, eta suposatzen duelako orain arte ezagutu ditugun sistema natural eta sozialak erradikalki eraldatzera doazela. Eta alternatibako sozial batek, eredu produktiboa eta bizi eredu imperiala inpugnatu behar ditu ezinbestean. Hor gustatzen zaitek hartzea Bruno Latour pentsalariak botatzen duen ideia bat, inoiz ez gara modernoak izan lanean, ez dakit euskaratuta dagoen, nik euskaratu titulua, eta berak aipatzen ditu bi gertakari 1989 gertatzen direnak. Batetik Berlingo Aresiaren erorrera eta bestetik Paris, Londres eta Amsterdamen ematen diren lehenengo konferentziak planetaren egoeraren inguruan hitz egiteko, ez? Berak egiten duen interpretazioa da urte horretan sinatzen dela kapitalismoaren garaipena sozialismo errealaren aurrean, baina baita ere kapitalismoaren porrota mugarik gabeko hazkundea oinarritzen duen sistema produktibo bezala, ez? Ordura arte mugarik gabeko hazkundea posible balitz bezala jardun zuen sistema ekonomikoak eta mugarik gabeko hazkunde horretan oinarritutako gizarteak egiten du topo finitutasunarekin, ez? Ez da infinitoa, ez? Eta esan genezake, oraindik ere fikzio horretan jarraitzen dugula, baina, bueno, bintzat, gara konstiente ere finitutasun hori ez dela erreala, ez? Zein da Euskal Herriaren posizioa testu inguru honetan? Noski, ez dago testu inguru globaletik kanpo, eta badauka posizio propio bat, bai krisiaren erantzule gisa, baina bai alternatiba eragile potentzial gisa ere, ez? Beti, esaten dugu Euskal Herria egoera bikoitz batean dagoela, ez? Alde batetik, ipar globaleko gizarte industrializatu eta moderno baten parte da, eta beraz, erantzukizun ekologiko eta historikoa dauka gaur egungo krisian, eta gure bizi eredua guztiz imperiala da, ez? Produkzio eredu estraktibista duelako bere oinarrian, eta oso argi ikusten da elikaduran eta energian, ez? Hemen konsumitzen ditugun 10 elikagaietatik 9, kanpotik datoz. Eta EAEn 2023an 180,3ko dependentzia energetikoa geneukan. Horregatik ere, beste latitude batzuetatik, batik bat ego globaletik, datozkigun aldarrikapen eta interpelazioak zen ditugu ere itxu-itxuan gure borroketara aplikatu, ez? Batez ere, gaur gaurkoz beste lurralde batzuetan ematen den ustiak eta basatiak sostengatzen duelako gure bizi eredua ere, eta beraz, ez garela herri kolonizatu bat, ez? Eta garrantzitsua dago justizia klimatikoaren eta zorre ekologikoaren ikuspegitik esatea, eta hori balio digu ere, lehen aipatu den hizkuntzaren eta ekologiaren beste latitude batzuetan ematen den hizkuntzaren eta ekologiaren edo aldarrikapen ekologisten arteko edo lurraren defentsaren aldeko aldarrikapenen inguruko lotura horien inguruan, ez? Hau esan da ere, ezin daukatu Euskal Herria zapalkuntza historikoa jasan dituen herria ere badela, eta buru jabetza politiko eta materiali gabe nekez planteatu daitekeela bizitza duin eta bizigarretan oinarritutako proiektu kolektiborik, orduan, horregatik hitz egiten du egoera bikoitz horretaz. Eta zein da testu inguru honek hizkuntzetan duen eragina? Hemen batez ere hartu dut, Joanes Igeregik master amaierako lanean egindako ekarpen bat, gero nire ustarekin naztu dut ere, batez ere esaten dut, berak ez esateko nik hori ez nuen esan. Baina uste dut bera jasotzen duela, eta energia merke eta ugariaren aroak dominazioaren handitze bat dakarrela. Gaitasunen handitze bat dakarrenean, dominazioen handitze bat ekartzen du. Bai gizakion dominazioa naturarekiko, eta bai ere globalizazioaren eskutik eratorritako dominazio kulturala. Telekomunikazioen garapenak, industrializazioak eragindako migrazio fluxuek, masa edabideen agerpenak, turismoak, globalizazioak eta barrek, zapalkuntza egoeran dauden, aurretik ere zapalkuntza egoeran zeuden herri, kultura eta hizkuntzen egoera, are gehiago kaskartzen ditu, ez? Eta erregai fosilien aroak munduaren uskurtze bat dakar, baina ez da uskurtze parekide bat, ez? Herrialde batzuek edo kultura batzuek lehen baino espazio gehiago okupatzen dute mundu uskurtu horretan, ez? Orduan, batez ere baliabide energetikoekiko kontrola eta eskuragarritasunak herrialde batzuen hazkundea ekartzen du hegemoniaren terminoetan, eta hori itzultzen da eragiteko, ezartzeko eta kontrolatzeko gaitasunean, ez?
Orduan hori da apur bat gainera globalizazioaren paradoxa, ez? Askotan seinalatu izan da, ez? Anistasuna dakarrela saltzen badu ere, homogenizazioa eta estandarizazioa dakartzala finean, eta honek ere, noski, gure hizkuntzari eragin dio, ez? Orduan, kultura eta hizkuntza boteretsuek, baliabideak dituztelako, eta mirenek bota du hortik zeo zerrez, unibertsal bezalako katzen dira, eta beste denak, partikular, banatzaile, eta ez erakargarri bezala. Orduan, esan behar da, eta ja, orain bigarren zatia hartuko dut, trantsizioko sozialena eta alternatibena, baina esan behar da, hala ere, aro fosia, lehen aipatzen genuen aro fosi hori, salbuespen aro bat den bide beretik, globalizazio eta homogenizazio prozesu hau ere, badela anomalia bat, eta horren ondorioa da, eszenatoki postkapitalistak aukera gisa agertzea komunitateetan errotutako kultura eta hizkuntzentzat. Bigarren zatiarekin hasteko, claro, mugimendu ekologistatik edo ekosozialetik planteatzen duguna da alternatiba bezala, pitote guzti honekiko da trantsizioko soziala. Kokatu dugu ez dela eztabaidagarria urgentzia egoera batean gaudela, hazkunde mugabean oinarritzen den ereduak porrot egin duela eta kapitalismoaren ondorengo beste eredu baterako trantsizioan gaudela gaurkoz, ja, dagoeneko. Baina erabaki beharko da, martxan dagoen eraldaketa hori emango den kapitalaren berrantolaketaren terminoetan edo emango den trantsizioko sozialaren terminoetan, eta gure eskure badago hori, ez? Orduan, gustatzen zait kokatzea krisieko soziala ez bakarrik erronka geindi ezin bezala, baizik eta ere aukera lehioak zabaltzen dizkigun egoera bezala, ez? Eta hor batez ere, sakontzen dugu edo aipatzen ditugu 3 puntu, ez? Desaskundea, burujabetza materiala eta gobernantza eredu demokratikoagoak, ez? Desaskundearen ideak ematen digulako aukera hasteko, beste antolaketa ekonomiko bat pentsatu eta martxan jartzeko, eta horrek beste produzio eredu bat eskatzen du, merkantzien truke balioan, baino erabilera balioan oinarrituko dena, eta batez ere lan alurra eta dirua merkatu logikatik aterako dituena, ez? Eta orduan, hori garriko luke, eukari dezake, ez? Ekonomiaren eragilea etekina izatetik, komunitatearen ongizatea izatera igaro gaitezkeela, ez? Gero burujabetza materialaren ideia ere ikusten da aukera lehio bezala, sektore estrategikoetan bizi dugun dependentzia egoera horrek gure erabakimena murrizten du zentzu guztietan, ez? Eta batez ere kontsumitzen dugunaren gainean, ez? Orduan, lurraldean kokatutako eredu produktiboek, lokalek, katemotzekoek, ez? Gizarte burujabeagoak eraikitzen dituzte, ez? Eta hauek resilienteagoak dira, dependentzia handiagoa dutenen aurrean. Aldi berean eta desaskundarekin lotuta ere, ikusi beharko da ekonomiaren sektorek jasan beharko duten desaskunde hori, eta zeintzuk hasi beharko diren, ez? Seguramente, elikadura burujabetzaren izenean, badago hor zer esanik, ez? Eta bukatzeko, aipatzen dugu aukera lehio bezala ere, gobernantza eredu demokratikoagoa, ez? Trantsizioaren beharrak aukera ematen digu, erabakiguneak maila lokaleagoetara ekartzeko, eta gaur egun dauden maila supranazional eta ez hain demokratikoetatik urruntzeko. Eta, herritarretatik urrun dagoen gobernantza eredutik, komunitateen erroturiko eredura igarotzea beharrezkoa izango da, ez? Baliabideen kudeaketa lokala egin nahi bada. Batez ere, tarrek ere baditu bere implikazioak, zalantzarik gabe, lehen komentatzen genuenetik, hizkuntzaren asuntoan. Orduan, non topatzen dira proiektuko soziala eta euskararen bizi berritzaren aldeko aldarrikapena? Bain zuzen, aipatu dugun bezala, aukera lehioak irekitzen dizkigun kritisiko sozialak eta horrekiko plantetzen dugun trantsizio ekosozialak badauka, esan bezala harremana hizkuntzen bizi berritzarekin eta aukerak ere irekitzen dizkigu zentzu horretan, ez? Lehenengo idea da birlokalizazioa eta ez da soilik ekoizpenkateak laburtzea, lehen komentatzen duen bezala, gure harremanak eta bizitzak lurraldean errotzea ere bada, ez? Eta erregai fosileen ugaritasunean oinarritutako globalizazioak munduaren uniformizazio linguistikoa ekarri duen modu berean, aro fosilaren amaierak, ezinbestean ere, desglobalizazioaren indar homogenizatzaile hoien errepliege bat ere ekarri beharko du, ez? Gero, kapitalismoak beti sorpresak ematen dituela, baina, bota barritu gure hor dagoak, ez?
Orduan horrek euskarentzat aukera berriak zabaltzen ditu, eta bere geroa agertoki lokalagoetan jokatuko da. Eta hori uste dut positiboa dela, ez? Eta, bueno, azken finean, sistema kapitalistak eraikitzen den subjektu konsumista isolatuaren aurrean, subjektibitate komunitario berri bat eraikitzea da gakoa, nahikotasun sentsazioan eta elkarren arteko zaintzan oinarrituta, eta euskara zentzu horretan litzateke helburu kultural isolatu bat, ez? Indarrean dagoen sistemaren aurrean, Euskal Herritik alternatiba etiko, ekologiko eta ekonomikoak eraikitzeko esparru nagusia, tresna nagusia izango litzateke, ez? Herri hau euskaratik, bizitzaren zaintzatik eta komunitatea helburu gisa kokatzetik eraikitzeko tresna, ez? Orduan, honen aurrean ekologismotik mundua ikusteko eta mundua ulertzeko subjektibitate berri bat planteatu behar dugula uste dugu, eta hizkuntzaren bizi berritzeari ezinbestean ekarpena egiten diola, ez? Ez esplizituki egiten duelako, baina uste dudalako praktika horrek ekartzen duela ezinbestean beste zera positibo hori, ez? Orduan, mugimendu gisa uste dut bi gauzetan jarri behar da arreta, eta horrela egiten dugu jauzitik ere. Ezkenago apur bat dugu eta dutaren artean, bueno, beste gai barkatu behar zuen. Eta mugimendu gisa bi klabeak uste dugu direla salaketa eta proposamena, ez? Azteko jarraitu behar delako salatzen kultura fosila, jarraitu behar delako salatzen lurraren eta gizakiaren esplotazioa, kultura eta hizkuntzen desagerpena, jarraitu behar delako hori dena salatzen, ez? Eta salatzeko modu bat delako injustiziak problematizatzeko eta politizatzeko, eta normaltzat ematen dena desnormalizatzeko, baina den salaketa ez da nahikoa, ez? Eta lehen ere aipatzen zen etorkizunei begiratzearen behar hori, utopiari begiratzearen behar hori, ez? Eta horregatik hitz egiten dugu proposamenaz, ez? Salaketa bat, proposamen bat. Proposamenak etorkizun desiragarriak eta era kolektiboan eta lokalean imaginatzera eta praktikan jartzera bidatzen gaituelako, eta azken finean alternatibak planteatzera, ez? Hala ere, sorkuntza hori errealitatean kokatua egon behar da eta ez fantasian. Orduan, beharrezkoa da alternatiba egingarriak izatea, eta horretarako funtsezkoa da estrategia garatzea errealitateari begiratuz, eta honen transformagarritasunaz kontzientez. Eta aldi berean, baina gehiago militante individualean, hiru elementutan jarriko genuke arreta, ez? Bat da, parte hartze sozial aktiboa eta proiektu politiko erreal bati atxikimendua, edo herri proiektu bati atxikimendua, ez? Eta jardun honetan, proiektu kolektiboetan parte hartuz, zeru muga kolektiboak eraiki eta irudikatzeko aukera irekitzen da, proiektu partekatuek paralisia eta individualismoari aurre egiteko tresnak ematen dizkigute, eta gainera hau, bada ere ekofeminismotik datorren ideia bat, eta da, baudela elementu asko egungo gizartean, dinamika kapitalistetatik kanpo daudenak ja de facto, ez? Eta hori dira, elkarlaguntza sareak, ekonomia soziala, ondasun komunen defentsa, elkartegintza, militantzia politikoa, hizkuntzen biziberritzaren aldeko borroka ere, ez? Bigarrena da, puntu itxuen aukerak eta estrategikoa, ez behar dugu eraiki fede militante bat, ez? Eta eskapatu behar gara, arrazoiaren pesimismoaz. Horretarako beharrezkoa da puntu itxu batzuk estrategikoki hautatzea eta ez begiratzea. Eta hirugarrena da gure pentsamendu eta ideologiaren egikaritzea gure erokotasunean. Argi dago, ez dugula lortuko egun batetik bestera gure aurreiritziak, gure kontraesanak baztertzea, baina alik eta aldugun guztia egin behar dugu gure ideologiekin alik eta koherenteenak izateko, eta horrek ere harreman handia dauka uste dut Euskaldunon alduntzearen beharrarekin, ez? Bukatzeko, badakit denbora justo doala, bukatzeko bukatu nahiko nuke anekdota batekin, ze otsailean eduki nuen privilegioa Jose Misu Malabe Fundazioarekin Argentinara joateko, delegazio batean bertako herri mugimendua ezagutzeko, eta bertako testu inguru historikoa eta politikoa kokatzen zigutenean, harretan dia jartzen zuten Zabaleta Mercado bertako idazle baten ideia batean, dela apur bate, momentu konstitutiboen ideiak, ez? Berak esaten zuen, momentos konstitutibos, ez? Hau metafora bat da azken fina, baina momentu konstitutiboak dira datozen urteetan jango den ogia laberatzeko momentuak, momentu sozialak.
bertan erakitzen dira, datozen urteetan, bertan erakitzen da, datozen urteetan, jango den ogia, hobea edo eskasagoa den, eta botatzen zaizkion osagaien araberakoa izango da hau, segunetan nola oratzen dugune ogia, hobea edo txarragoa izango da, ez? Eta ez dut esan momentu konstitutibo batean gaudenik, baina baten atarian egon gaitezke, ez? Eta preste egon behar gara zentzu horretan, agenda emantzipatzaile baten bueltan gauden mugimenduok horrekarpena egin eta alternatibak planteatzeko. Batez ere, datozen urteetan jango dugun ogia izan behar delako produktu agroekologikoekin egina eta por supuesto, ona bezain euskalduna. Orduan, ona arte, eskerrik asko.